Etorri oain amets. Entzuten dugu ezinezko dela oraingo bizimoduarekin jarraitzea. Gure planeta ez dagoela luzarorako. Baliabideak agortzen ari garela. Alegia, desazkundea beharrezkoa dela. Badirudi atzeko horiek ez direla gehiegi enteratzen edo ez dutela enteratu nahi. Ikastaro pertsonalizatua ematea erabaki duzu, desazkundeak zertan eragin beharko lieken, zer aldatu beharko luketen azalduz. Atzekoak adiegon gero erantzuteko. Mundutik kanpo ez dut utzi nahi anerrik, ausardi hori duen persona ederrik. Baina gu gauza asko dauzkagu alperrik, naiz utziko zaituen xelebre xamarrik. Makilatu behar duzu begi bat bakarrik. Makilatu behar duzu begi bat bakarrik. Hori kantatu aldu zure eztarriak, hortara ez dijoaz nire euskarriak. Nik bi begiak dauzkat ederki jarriak, lasai zedarabiltzat ondo igarriak. Desmakilante biodegradagarriak. Desmakilante biodegradagarriak. Aimaialenak izu gure neskatila, teknologi munduan benetan abila. Maiz azken iPhonearen atzetik dabila, horrek eragiten du desmasia mila. Hartu behar zenuke ametsen mobila. Hartu behar zenuke ametsen mobila. Ez pentsa kostatzen zai zerbait erostea, bizitzan krisia ta nere denda ostea. Baina estetikak inolako ospea, desazkundeak baitu berekin kostea. Gehien eragingo dut hilea moztea, gehien eragingo dut hilea moztea. Maialenek luzitu behar du txapela, Altzon Algortan Bilbon errediesela. Mundu honek ezin du jarraitu horrela, plazan 3 egun pasa erretira bela, bersotan segi baina txirritak bezala. Bersotan segi baina txirritak bezala. Arata ona baita bersoen bertute,
nik eta bestek ere ala dute, gasoila gastatuaz lauxoxaren truke, txirritaren bizitza bai hartuko nuke, 120 kilota, 120 urte, 120 kilota, 120 urte. Nereak zenbat amesta zenbat kutizim, izan jantzi naiz opor pentsatzen malizi, desazkundea da torta krisia krisi, esplikatuko dizut simple eta bizi, orkidea bat erositarekin bizi, orkidea bat erositarekin bizi. Beraz izan gaitezen gu buru askiak, orkideaz beteko ditugu saskiak, zaindu haien sustraiak eta lur bustiak, neurtu arren urak eta eguzkiak, berez desazten zaizkit landare guztiak, berez desazten zaizkit landare guztiak. Ta peña furtiboak pentsaze etekin, Madrilera joaten da eskupetarekin, uso bat botatzeko gehi kartutxo errekin, ba aldrebes egiten behar dezu jakin, hogei uso botatzen tiro bakarrakin, hogei uso botatzen tiro bakarrakin. Zertan hitz egin dezu eiztarien kontra, lehen ere uso mordo bat badaukat jasota, eta esan dezunaz nik hartu det nota, ta orain okela ere garesti dagota, hobe tiro batekin basurde bat bota, hobe tiro batekin basurde bat bota. Bueno, bukatzen juteko joku moduko bat ingo deu. Ez dakit nola ditu beharko genioken, kartzelakoa, ganbarakoa, agian egokiago eskolakoa. Bueno, kontua da, bi talde egingo ditugula eta biei ariketa berdina jarri nahi diegula. Talde bat lanean ari den bitartean, bestea eskolan gordeko dugu. Orduan, lehenengo hiruek, Jesus eta Aritzekin, eskola barrua juntzaitezkete. Altxa hiruek. Habanera bertso bat osatu beharko duzue, hiruren arten, eta lehenengo bertso honetan, ahalik eta zuhaitz izen gehien sartu behar dituzue.
Lenda biziko ametza, bigarrengo astigarra. Aritzak eta pagoak ez daukate egurtxarra. Eta erreka ondoan beti egoten da lizarra. Urritza intxaurrondoa ta ondoko gaztain zarra. Pinua eta eukaliptoa botanika bizkaitarra. Ta insinis eta izeia hori da hemen gotarra. Gehien estimatzen dana sagarrondoko sagarra. Partidu politiko bat ez da bakarrik zumarra. Trukoa. Batek pinu esan dut, beste insignis, hau giola etuk. Bueno, bigarren gaie, baserriko tresnak. Nire bizitza osoan sega bat hartu gabea. Tanik badaukat atxurra, badaukat eskoarea. Zintzilik handago lera haren ondoan area. Nabasaia bada zerbait, tresna bat paregabea. Ta marmita eta persa, hemengo traste taldea. Eta gure baserrian antzegon laia parea. Ez da instrumentu bat baina intxaurrentzako sarea. Maiuak inbeatza jo, oiestek asko zobea. Azkenekoa, sare sozialak. Baidala oso polita, ametxek daukan mobila. Horrezin leike ibili Tinderren lagunan bila. Twitterrek txori bat zeukan, orain X batez hila. Ta beti Instagramean daukat etxeko motila. Lagun izan liteke sare bat guk degun lagun kuadrilla. TikToken eingo zituen ametxek dantzaldi pila. Ta posta elektronikoa eukizea ez da zaila. Hor lagun bat bakarrik ez, hor da jarraitzaile pila.
Habanera doinuan 3 bertso osatu beharko dituzue. Eta lehenengo bertso horretan, ahalik eta zuhaitz izen gehien sartu behar dituzue. Pagoa klasikoena, ta bertakoa agina. Urkia eta zumarra, ez dira eta berdina. Pinu, eukalipto eta sagastia ere bai jakina. Altzak ta sartsak ere, errimatuz binan. Laranja ondo, limoi ondo, aguakate ondo fina. Platan ondo, matxondo, Ze fruta gehiago dago? kiwi ondo, palmerina. Taritza Gernikakoa, dagon aritzik haundina. Orkidea zuaitzengo da, ta baita etxeko pina. Bigarren gaie, baserriko tresnak. Atxurra eta traktorea, sardea eta igitaia. Sega, sega goldea ere bai, eta bi hoiekin laia. Baserriko tresnak dira, mantala eta zartaia. Ta nahiko trastea dugu, nagusia den hartzaia. Kutxillo panaderoa bestea mozteko urdaia. Bolak eiteko traktore, dagoen alokagaia. Beti behar da kutxillo bat, ta gura izaleen gaia. Orain mobila ere bai, eta bukatu dira ja. Eta azkeneko gaie, sare sozialak. WhatsApp, Instagram eta Facebook, TikToka eta TikTaka,
Plazak ta tabernak ere sare soziala dauka. Lehen Twitterra genuen, ta orain isaren traka. Koestar eta Tinderra, Grinderra eta Snapchata. Telegrama ere badago, telegramari tiraka. iPhonea eta Nokia, begira hortxe bi marka. Notas, ajustes, mensajes, contactos ta mobil jaka. Segiko genduke baino, bateria falta kaka. Bueno, informatzen nagunez, lehenengo taldek guztira 30 esan ditu, da bigarrengok 50. Bueno, da honekin, agurrekin, bukara emango jau garko bertxosai. Eskerrik asko etortzeatik eta bi apunte. Atarin zea egongoa, borondatea emateko aukera egongoa eta bestea, oain sagardo hastaketa dau plazan da eskertuko genuke sila guztik karron sartu dauztea area emateko. Eskerrik asko. Hau ederra ez danik, ez esan inori, zuek arreta jarri, hainbat bersori. Joandan urtez agurra, Manuel Olanori, aldiz ongietorria, Olano Pellori, plaza jendez lodi, hau da bersoa robi, tristuren hilobi, egia da hori. Agur lagun zaharrak agur altzori, agur lagun zaharrak agur altzori. Urrundik nabari da, gaur altzon festa zen, plaza bati etzaio gehiago eskatzen. Etorkizunak hemen ezkaitu kezkatzen, uretik edo ardotik jarraitu freskatzen, zuen amets guztiak ondo ureztatzen. Bagoaz aurkezle bat ta 6 bersolari, ilundu arte ezin segitu kantari,
Gai hontaz eta hartaz ari eta ari, azken orduan bazen jolasa ugari, sagardo dastaketa eta herria fari, eutxi luzaro zuen sare sozialari. Azailusta akizu, nork berea dio, Peña Ibarzabalperitz eta Lujan bio, pozik joango gera agurra medio, saioak herriari eskeni badio, pozik joango gera agurra medio, zuei eskerrak eta altzoria dio. Galtzea etzaigu bate gustatzen, ezote dantzematen, kalekumeak gera ordean, ta kostatzen da esaten. Ni orain baina bizi naizenez, gertu herri txiki baten, hemengo agenda taltzoren sona, ene zenbaten dezaken, segi eredu izaten. Mil esker den noize ondo azken jolasa iritsi ala, naizta arbola baino gehiago ezautzen dudan itzala. Baserriak inere izan dut erreakzio iguala, ta ze ondo peliok esan dunean gero sare soziala. Orain denetan idatziko dut irabazi egin dudala. Orain denetan idatziko dut irabazi egin dudala.